Etorkizuna laino argitsua da. Urruneko lur irudika ezina. Mamu bat, hor barrena. Egan. Eta hala ere, beti nahi izaten dugu antzeman. Aurre hartu. Edo harrapatu. Gure iragan guztiek etorkizunera begiratzen dute. Ameskeria zirenak zalantzan jarri ezinak dira orain. Harrapatu nahi izaten dugu, aurre hartu. Baina konturatzerako etorkizunak harrapatzen gaitugu. Eta iragan bilakatzen da, orainean geldialdirik egin gabe. Amestu eta borrokatu zutenen geroan bizi gara orain. Pausoz pauso eraiki dugun etorkizun honetan. 50 urte hauetan egin duguna gara. Eta merezi duen moduan ari gara ospatzen. Datorrenari begira. Aurre hartzeko asmoz. Eta elkarrekin.